Arrosa eta Apoa elkarrekin handitu zen ziren. Beraien artean adiskidetasun handia zegoen. Apoa konturatu zen Arrosa gero eta ederragoa zela. Arrosa baita konturatu zen. Arrosaren arazoa Apoa zen. Denok berarengan hurbiltzen zirenean... Apoarengatik usatzen ziren. Orduan, Arrosa Apoarekin hitz egin zuen. Aizu, Apoa, joan zara beste leku batera saltoka egitera. Baina... Zalantzati erantzun zuen Apoak. Orain arte zurekin egotea ez dizu arazorik sortu. Gainera, beti gustuko izan duzu zurekin egotea. Bai, egia da, baina zuni bisitariak gustatzen dituzu. Ara! Erantzun zuen Apoak. Zainen urrun geratu diren garaiaek. Biak mutu Apoa noiz joan eta Arrosa noiz iritsi saldatu geratu ziren. Ados! Erantzun zuen Apoak. Lorategia oso handia denez beste leku batera joanen naiz. Denbora asko pasa zen, beraien bizitza egin zuten. Hilabete askotan ez ziren elkarrekin egon, eta zomorroek Arrosa jan zuten. Apoa Arrosarengan hurbiltzea erabaki zuen. Bere laguna ederra erabaiti dortua zegoen. Kaixo, Arrosa. Kaixo, Apo. Baina zer gertatu zaizu? Ez dakit, lehenengo egunean oso ongi joan zen, baina pixkanaka zomorroa jan indute. Ai, Arrosa, ezinen inoiz konturatu lehen bat zela zure ondoan zomorro guztuerak idaten zituen norbait. Lanpetu egia zinen, zure edertasunari begira.